Gaurkoan Palmera Montero gunera gerturatu gara proiektu berri baten inguruan hitz egiteko Unibertso Kreatibo Kultur Elkartea izena dauka eta bertan gure eskualdeko hainbat sortzaile biltzen dira. Horretarako, datozen minutuetan gurekin izango ditugu Vicent Martí, elkarteko lehendakaria dena, berarekin batera Itziar Sistiaga, idazlea eta baita elkarteko ordezkari dena, Joseba Olaskoaga argazkilaria eta azkenik Bixen Bergara argazkilaria ere. Beraz, datozen minutuetan zehar azalduko dugu zertan datzan egitasmo berri honek. Pixka bat hasieratik hasteko konta iguzue, zergatik erabaki zenuten elkarte hau sortzea edo nola sortu zen ideia hau? Duela urte bat, Bixen, Inigo eta Irurok hasi ginen hizketan hainbat sortzaile ezagutzen genituela eta hauek ezagutuz gero ez genekien zertan zebilen. Ni badakit zertan nagoen eta zer egiten nahi naizen eta nola moldatzen naizen, baina beste guztiak zer egiten dute eta nola enteratzen naiz zer egiten duten besteek. Hori izan zen lehenengo pentsamendua. Hortik aurrea, hurrengo ideia izan zen eta jendea nun egiten ditu bere gauzak. Nik ezin dut adibidez Palmera Monteron zer antolatu, zeren Itziar Sistiaga bakarrik baldin banaiz, ez errez. Baina agian elkartzen baldin banaiz besteekin, espazioak irekitzen dira, erakundeetarako eta elkarteetarako. Orduan, hortik aurrea, bi bilerak antolatu genituen urriaren bukaeran, deialdi bat egin genuen ezagutzen genituen sortzaileei eta gure sorpresa izan zen 100 pertson baino gehiago agertu zirela, denok sortzaileak, disiplina guztietakoak eta hor konturatu ginen interesa zegoela. Horixe da, azkenean sortutako elkartari Unibertso Kreatibo Kultur Elkartea izena jarri zenioten. Zergatik erabaki zenuten izena jartzea, imaginatzen dut, ez zela erabaki erresa izango, azken finean jende asko biltzen zaretelako bertan, ez da? Sí, la idea era que por eso se llama Universo Creativo, es porque intentamos aunar diversas facetas de la cultura, porque vimos que una ciudad como Irún, con 60.000 habitantes, tenía un tejido cultural súper potente, con muchas personas que estaban haciendo muchas cosas a la vez. Entonces quisimos aunar todo ese universo para meterlo dentro de nuestra asociación. Eso es. Azkenean esan dezakegu proiektu honen aberastasuna hori bera dela, ez? Ezaugarri desberdinetako eta disiplina desberdinetako jendea elkartzen zaretela egitasmo bakar baten barnean. Azken finean, naiz eta desberdintasunak egon batek egiten duena eta bestek egiten duenaren artean, hor ikusi dezakegu aberastasuna dagoela ere, ez? Bai, eta erronka berdinak dira. Azken finean, bakoitza bere proiektuaren bidea daka, baina aurkitzen dituen arazoak bidean zehar berdinak dira. Nun aurkeztu, norekin kontatu, nola egin, nola egin zure proiektua handiagoa ere, baita hori da ikusten duguna egunero. Eta gustatzen zaigun hitz bat da sinergiak lortzea gure artean. Gure artean zerbait antolatzea, beraien artean ezagutaraztea eta pozik gaude, urte bat pasada eta pozik gaude. Horixe da, hirian azkenean esan dezakegu horretarako beharra zegoela, ez? Ez zen ezaugarri hauetako edo zer existitzen, orduan hau egiteko beharra zegoen, ez da? Lehenengo bileratan juntatu ginean hori, 100 pertsona horako zerbait, ikusi genuen beharra zegoela. Bakoitzari ginen gure etxean, gure kantxuan gauzak egiten, minon hori Itziarrek esan duna. Nik Itziar ezagutzen dut, badakit idazten ditula liburuak, minon hortikan aurrera ez dakit zer egiten duen, sinergia mundu honetan ere posiblek ere juntatu, ez? Ni argazkilari bezala, nik zer dakit. Nahi dut egin argazki sesio bat, minon kontatu honekin edo beste honekin, poema, liburu edo fanzine horrelako zerbait egiteko. Honek jarri zegun bidea hori guztia egiteko, eta uste dut ari dela bastante lortzen. Hori da, azken finean esan dezakegu talentu handiko leku batean bizi garela, izan ere zuen elkartea ikusita,
asko zarete, konta iguzue, gaur egun zenbat zarete eta pixka bat ze disiplinetakoak edo jendeak ideia bat egin dezan. Gaur egun 45 inguru pixka gehiago agian, hor gabiltza, 45-50 pertsona, disiplina ezberdinetakoak, bai aktoreak, bai idazleak, argazkilariak ere bai, denetarikan magoak, pixka bat niri behintzat interesa sortu zidana zen hori, elkartzea eta elkartze horrekin aukerak izatea zure lana hobeto egiteko edo jarraitzeko zure lanean eta baita besteena, Baxerrik esaten zuen bezala, ezagutzeko, ez? Eta guzti horrekin esaten genuen bezala, sinergiak eta elkartasun baita sentimendu hori, eta horrek berak indarra egiten dizu eta motibatzen zaitu baita aurrera jarraitzeko, ez, lanean eta... Hori da, azken finean, batasunetik indar gehiago egitea lortzen duzu eta baita zuek martxan jarritako proiektuei zabalpen gehiago ematea, ez? Azken finean, entzunak izan daitezela, ez da? Sortzaile bizitza oso bizitza bakarra da eta elkartzen zarenean ikusten duzu ez zaudela hain bakarrik eta beste bideak daudela. Laguntza jasota gero errazago ateratzen dira gauzak. Konta iguzue, urtebete igaro da elkartea sortu zenutenetik, ez dakit oraindik bazki berriak hartzeko prest zaudeten, ze baldintza bete behar diren elkartera batu ahal izateko edo pixka bat nola zaudeten momentu honetan? Bueno, para integrar formar parte del universo creativo que tenemos no hace falta más que querer. Entonces, hay personas que, pues como yo, no somos artistas y estamos dentro del universo creativo, hay personas que dicen, es que yo no tengo ninguna faceta artística, pero puedo ayudar a poner sillas, fantástico. O sea, todo lo que pueda ayudar a otras personas a poder crear su arte o a disfrutar de su arte o a compartir su arte son bienvenidas en UKE. Entonces, simplemente, ¿qué necesitas? Venir y formar parte de nuestra familia. Webgunean sartu behartzera, uke.org webgunean, eta hor zure datuak sartu, urteko kuota da justo simbolikoa, 50 euro sartzeko, eta listo, horrekin nahiko. Eta konta iguzuen, nolakoa da elkartearen antolaketa? Zeren izena ematea ondo dago, baina zer egiten duzuen benetan? Hau da, urtean zehar bilerak egiten dituzuen, pixka bat nola antolatzen zareten zuen artean, egitasmo horiek aurrera eramateko? Egiten dugu hilabetian behin, bilera bat, igande goizetan izaten da, munduko ordutegirik onenean. Eta horre pasatzen dugu, hilabete guztian zehar zelan duden, ze proposamen berriak sortu dira, puntos del dia basikoak, eta hortik aurrera hasten gara hartzen. Punto bat landu behar baldin bada, imaginatu, lehen urtean egin zuten liburu azoka bat, Dumboan, eta hori lantzeko, eguneko punto bezala, hortik ja sortu zen lantalde bat, lantalde hortan abertzainan nahi zuen parte hartu, eta hori gehiago sakondu. Eta horrela funtzionatzen dugu. Horixe bera galdetu behar nizuen, zeintzuk izan diren orain arte antolatutako ekitaldiak, jendeak pixka bat jakin dezan, zer nolako gauzak egin daitezkeen. Marrazki erakusketa bat egin genuen, Antxonan Ontzibairena, hemengoa, arrakastatsua izan zela gainera, 100 pertsona baino gehiago etorri ziren ikustera. Liburu azoka Dumboan, liburu aurkezpenak, hitzaldiak, eta orain Zabarfest, Oian Arrekalderen gure bazkideren proiektuarekin bat egin genuen duela maiatzan izan zen, uste dut. Eta orain 2 aste barru, orain urrian, adibidez, Santaia barruan dauden beste bazkideak joko dute Irun zuzenean festivalean, eta guk superpozik zen ikusten dugu ematen ari garen pausoak balioa dutela eta zabaltzen ari direla. Hori da, hastapenetan zaudete, hasi berriak zarete gaian, baina ikusi dezakegu eman dituzuen pausuak indartsuak direla, ez? Gauza handiak lortu direla, denbora gutxian izan ere, imaginatzen dut, ez du erresa izan behar horrelako zerbait zerotik sortzea, ez da?
Ez, gainera, pentsatu behar dugu beti, gu ez garela honetan profesionalak, ez garela beste, ni behintzat adibidez ez naiz beste elkarte batean egon, ez dakit nola den funtzionamendua, fijo hanka sartzen dugula nahi gabe, baina gure borondatea Bizantea esan duena. Gure artean kultura lehenengo puntuan jartzea eta erakustea Irunen eta Bidasoaldean badagola magma kreatibo handia eta gauza asko egiten ari direla eta guk hor egon nahi dugula. Eta konta eguzue, zeintzuk izango dira zuen hurrengo ekitaldiak edo pixka bat buruan izan ditzazken zuen hurrengo proiektu horiek? Ni argazkilari bezala, hain ez prestatzen argazki erakusketare bat, eta ari gara baloratzen aber non egin, non ez egin, ze fetxak eta hori guztia, hori orduan momentuz lasai joango da, urtarrilatik aurrera, seguraski, taberna pare batzuk baditugu kontaktatuak, eta gero Irungo udalarekin ere baiari gara hitz egiten lokalen bat, non bait egin, baina prisarik gabe, baina bere martxa honean. Gero komentatu dutena, Oiana Rekalderekin, bere Sagarfest eta bere ekitaldia hauekin parte hartzen dugu, eta bazakan ideia guain montatzeko beste bat, baina azkenean denbora gainera jauzi zaiola, eta beste denbora pixkatxo bat hartuko dula, eta gur egun gero onduan, nola prestatu, berekin kolaboratu, zer nahi duen, eta... Liburu aurkezpenak, zu baita ere beste erakusketa bat edo zerbait, ez? Beste erakusketa batean lanean ari, ja prestatuta daukat, baina hor, oraindik ez dago ezer planeaturikan, baina egia esan beste proiektu berri batekin, orduan pixkat errepikatzen argazkiekin, baina hor aukera baldin badaude, beti proposamenak eta zabaltzeko prest, eta Oso polita da, iaz ez ginen ezagutzen gure artean, gehienak ez ginen ezagutzen. Eta aurten planak egiten ditugu elkarrekin, kolaborazioak egiten ditugu, badakigu zer egiten ari den bata eta zer egiten ari den bestea eta beti babesa dauka. Eta guretzat hitz egiten duguna, lortu dugu gure helburu nagusia zena. Denok sentitzea ez gaudela bakarrik eta hori sortu dugula zerbait polita. Hori da, urte baten buruan, zuen helburua lortu duzuen arren, elkarrizketa bukatzeko etorkizunera begiratuko dugu, pixka bat etorkizun luzera, eta konta eguzue, zeintzuk dira zuen erronkak edo zuen ametsak, elkarte bezala azken finean hitz kreatiboa ikusten dugu zuen izenean, orduan goazen amestera eta pentsatzera zer egin daitekeen. Podemos pensar muy en grande, pero en realidad lo que queremos es el talento local que se potencie al máximo posible. Entonces se está consiguiendo, por ejemplo, ahora con Irun Zuzenean, que grupos de aquí estén tocando como teloneros de grupos que están más consagrados. Lo siguiente sería que hubiera otros grupos que quisieran tocar con nuestros grupos o que quisieran tener sesiones fotográficas con nuestros fotógrafos, con nuestros actores, que digo nuestros porque es en el grupo, pero lo que se quiere es potenciar el talento que hay en Irún y el talento de Kilómetro Cero, que hay muchísimo. Kontatutako guztia, eskertzen dizuegu laukote eta zorterik onena opa dizuegu zuen ibilbide ziurrenik luzean, eta hemendik aldugun guztian laguntzeko preste egongo gara, beraz, mila esker. Eskerrik asko.